Orain hasiko gara Jaume Claret Murxatekin, hasiko gara elkarrezketekin, Estraini Riu filma ikusi ondoren. Jauma azkar aurkeztuko dut, baina uste dut gehienak ezagutzen duzuela guk 2018an ezagutu genuen Jauma Elias Kerejeta Zineskolan sorkuntza espezialitatean ikasten hasi zenean. Dagoeneko proiektu honen ideiarekin etorri zinen eskolara eta 15 hilabete egon zinen proiektu hau garatzen. 2019an bukatu zenuen eskola eta 2025era arte kontaktuan jarraitu dugu. 2020an Ella y yo laburmetraia aurkeztu zuen Nest sekzioan eta horregatik polita da bera hemen edukitzea, zuetako askok lehiatzen ari zarete Nest atalean. 2022an residente gisa hautatua izan zinen Ikusmira Berrian residentzian, zinemaldiak, Elias Kerejeta Zinema Eskolak eta Tabakalerak hiruen artean antolatzen duten erresidentzia programa da. Eta 2023an Don hau laburmetraia aurkeztu zenuen eta hainbat lekutan aurkeztu zenuen, horien artean Rotterdamen 2025an, azkenean bukatu duzu filma eta Veneziako horitzontitik pasa duzu. Guretzat hau etxera bueltatzea bezala da. Hala sentitzen duzu? Bai, hala sentitzen dut, berriro bueltatu naiz, ikasi nuen gelara oroitzapen asko ditut eta benetan oso emozionantea izan da proiektu hau ikustea, badirudi ixten den zirkulu bat dela. Uste dut ez dugula denbora askorik, material asko partekatuko du Jaumak gurekin eta horregatik iruditzen zait elkarrizketa hau benetan interesgarria izango dela, beraz, has gaitezen. Lehenik eta behin hasieratik hasi nahi dugu. Hasieran filma ideia bat besterik ez zen. Gidoia idazten hasi aurretik, zinemagileek ideia hori dosier batean plasmatu behar dute eta ondoren pixkanaka laborategietan, zinema eskoletan edota ekoiztetxeetan mugitu behar dute finantzazioa lortzeko. Hemen ikasle asko ditugu gure artean. Nolakoak ziren dosier horiek, ideia plasmatu zenuten dosier horiek? Badakit bertsio asko izan zirela, ez da urte guztietan. Bai, orain erakutsiko dizuet lehen dosierra, lotxa ematen dit, baina tira. Lehen dosier hori uste dut zinema eskolan hasi nuela. Proiektua aurkezteko prestatu nuen, ekoiztetxetan aurkezteko, akelarretan aurkezteko eta abar. Eta Ikusmira Berrietan ere aurkeztu nuen, zinema eskolaren bidez. Hautatu ninduten, jakina dosierra, zirraragarria delako. Akelarrek eta hipotesiak aurkezpen kolektiboak ziren, zinema eskolan sortzen ziren proiektuen aurkezpen kolektiboak. Beraz, nik urte horretan aurkeztu nuen dosierrak nire historiatik gertu dago, nire bizitzatik oso gertu dago, eta filma ez da autobiografikoa. Arazo nagusienetakoa zen, etzegoela nahikoa aldenduta nire historiatik, nire oroitzapenetatik. Beraz, irudi hori da ni eta nire anaiak gara. Beraz, gaizki hasiera txarra da. Filma ez da nire bizitza. Orduan, Carlosek esan zidan, baino ez ezazu hitz egin zure bizitzari buruz, baino ez da nire bizitza. Irudi honekin filmaren bukaera etortzen zait burura. Bai, horrelako besarkada antzekoa da. Bai, badiduri hor antzekotasun bat dagoela. Dosier hau apur bat gaizki eginda zegoen, familia argazkiekin egin nuen, bizikletari buruz hitz egiten nuen, baino erreferentziak aparte jartzen dituen. Eta dosierraren narratiban bertan nahastuta daude.
Hemen daude lokalizazioen argazkiak eta ondoren sartu nintzen eta beste dosier bat aurkeztu nuen 2 urte ondoren, nesten bidez. Orduan dagoeneko lan gehiago egin nuen eta dosier desberdin bat zen. Nire bizitzatik aldenduago zegoen argazki batzuk errepikatzen ziren, baino lan gehiago zuen eginda atzetik. Eta ni erosoago sentitzen nintzen. Oraindik familia argazki batzuk hor mantentzen ziren, azken finean hori baita oinarria, ideiaren oinarria. Baina ondoren ja casting langileak hor zeuden, eta osatuagoa zegoen. Orain ikusiko ditugu dokumentu hauek sakonago. Ez dakit zure kasuan ala dan, baina dosierren bersio desberdinak aldi berean egiten zenituen, leku desberdinetan aurkezteko, eta hori aldi berean gidoia idazten baduzu, batzuetan aldi berean egin behar dira bi gauza horiek. 2018 lanean diarduzun proiektua zen, beraz, zenbat bertsioa dera ziren. Eta nolakoa izan zen hainbeste espazio eta lekutatik pasatzea, hainbeste jende ezagutzea. Kardus Muira, zinema eskolako zuzendaria aipatu duzu, baino beste pertsona batzuek izan dira zure bide lagun prozesu honetan. Nola eragin dio prozesu honek historiaren eta gidoiaren evoluzioari? Bai, denbora oso luzea izan da, eta polita zen ikustea nola jendea sartzen zen prozesuan. Eta hori esker aldendu egiten nintzen historiatik. Eta jende berria sartzen zen, parte hartzen zuen historian, eta gauza berriak aportatzen zituzten, adibidez Mertxeikulei. Gidoilari gisa sartu zen Ikusmiran elkarrekin egon da gero, berak bere proiektuarekin eta nik Estrañerri horekin. Eta bera dagoeneko gidoiaren 8. bertsioan sartu zen. Ez dakit zenbat ziren 12 bertsio. Uste dut Meri 7. bertsioan sartu zela. Eta horrez gain, Michel Gaztanbide nuen tutore, eskolan asko lagundu zidan nola idatzi, esplikatu zidan nola idatzi behar ditu diren gidoiak laguntzak jasotzeko. Eta gidoia idazteko forma nolakoa izan behar zen, erakutsi zidan paragrafo bakoitza, zati bakoitza, irudi bat edo soinu bat edo gesto bat zen, eta horrek asko laguntzen ziren montajetik idazten hasteko. Milagros Montaler ere oso garrantzitsua izan zen, tutore izan zen gidoien erresidentzian, eta lagundu zidan gidoia hobeto garatzen. Beti duzu beldurra, ea ikuspegi gehiegi sartzen badira, eragin gehiegi edo izango dutelakoan, baina proiektu konkretu hau asko gozatu dut, eta gozatu dut partekatuz besteekin. Galdera zehatz bat daukat zuretzat. Bersio desberdinak zeuden aurkeztu behar ziren, finantziaziorako aurkeztu behar ziren instituzioen arabera. Gidoiak ez, baina dosierrak bai, desberdinak ziren. Gidoiaren idazketa eta dosierren idazketa paralelo doa, baino batak bestearentzat laguntzen zidan, zeren azken finean, dosierran irudia jartzen nituen, eta horretarako referentatara bueltatzen nintzen, elementuetara bueltatzen nintzen. Adibide bat jarriko dizut. Dosier honetan, aurkitzen dudan. Dosierrak idazterako garaian, niretzako garai oso kreatiboa da. Eta hementxe bizikletan koreografia. Eta hau Ratbanekin egin nuen baita gidoien residentzian. Nola mugitzen dira bizikletak? Nola egongo dira konposatuta bizikletak estena bakoitzean? Eta hauek nire amak egindako irudiak dira. Bera hezkuntza fisikoko irakaslea da, eta bera hasi zen koreografia horiek egiten, marrazen, eta horrek asko lagundu zidan, adibidez, filmaren lehenengo eszena pentsatzen, gidoian 50. zena. Hainbat material aldi berean idazten ari zara, eta gero denak film batean bukatzen dute.
baina urte askoan egindako prozesu bat da, beraz prozesu motela da, pixkanaka idazten zoaz. Bai, idazketa mota desberdinei buruz hitz egin duzu. Bat ikusmiran deskubritu nuen, eta zera da. Txartelekin idaztearena. Ikusmiran, eta benetan garrantzitsua zen, dirua ematen zeniguten liburu denda batera joteko eta gauzak erosteko. Bai, beharrezkoa da. Nik ez nuen, eta, gero galdu egiten ditut txartelak, baina ematen diguzuen diru hoiekin kortelinak erosi nituen, eta idazten hasi nintzen, eta gidoi aurreratuago neukanean, kolore bat bakoitza pertsonaia bat zen, beste pertsona bat Danubioa zen, eta kartulina bakoitzaren atzean, estenaren nota gakoak nituen idatzita. Eta horren arabera, hortik abiatuta, ordenaldatzen nuen eta pelikula berregituratzen nuen. Danubioa pertsonaia bat dela esan duzu eta hurrengo blokera pasako gara honekin. Lokalizazio testak. Danubioaren eta ibaiaren garrantzia, paisaiaren garrantzia, azken finean garrantzitsua da filmaren narrazioan, kasu hontan are gehiago. Partekatu dezakezu zure ikuspena hasieratik zenekien Danubion gertatuko zela pelikula, baina esplikatu mesedez zergaitik eta zergaitik den garrantzitsua bidai hori lankide batzuekin egin zenutena lokalizazioak aurkitzeko. Bai, nik nire familiarekin Europan hainbat ibaietan egin genituen bidaiak. Baina Danubioa nire barruan geratu zitzaidan oso konplexo delako eta ez nuelako ulertzen, eta misteriotsua delako. Konplexutasun hori ezin ulertu horrek behin da berriz eramaten ninduen bueltatzera. Badu zerbait iluna, eta uste dut filmaren bukaeran ikusten dela, nabaritzen dela, obsesio hori. Ibaiarekiko obsesioa. Zine eskolan bueltatu egin nintzen ibaira, Antoniorekin. Nik dagoeneko egon nintzen, zati horretan, baina bazegoen errepide bat, ez nintzena gogoratzen, eta oso txarra zena soinuarentzat, eta beraz, Danubioaren leku aldatu behar genuen, eta nire lagun familiarekin, nire osaba izebekin, hasi ginen investigatzen, Alemaniako beste zati batzuk, Danubio pasatzen den beste zati batzuk, eta beste leku batzuk deskubritu genituen, ibai txikiagoa, gero handitzen doa, eta didakekin daukan harremanarekin zerikusia zuen, azken finean biak doaz txikitik handitzen. Pablorekin, handago Pablo, egin genuen bidai bat, txalo bero bat argazki zuzendariarentzat, Pablorentzat. Gero bueltatuko gera argazkira eta agian kontatuko diguzu Pablo horri buruzko zerbait. Orain lokalizazioei buruz hitz egingo dut. Beraz, Pablorekin eta Sandrarekin, Bratekin, bera da arte zuzendaria, ez dago hemen. Eta zer egiten genuen? Lokalizazioen dokumentuak egiten nituen bisualki gustatzen zitzaizkidalako, kanpinak gauez, kanpinak euritan, zubiak, dokumentu hori guztiak taldearekin partekatzen nituen eta laguntzen zidaten idazten. Nik espaziotik idazten dut asko. Joaten naiz horrera eta hasten naiz estena berriak imaginatzen edota pertsonaia berriak imaginatzen. Hau ez nuen irekin nahi. Banuen mapa bat, ibaiarena, eta lokalizazioak bertan jartzen nituen, aurkitzen genituen lokalizazioak. Pablorekin ere askotan, ez dakit hau nola ireki, berdin du. Argiaren lana egiten genuen elkarrekin, leku batera joaten ginen, ordu zehatz batean, eta ikusten nuen ze argi zegoen, aztertzen genuen, eta esaten genuen, estena hau, argi ordu honetan filmatu behar dugu.
eta eskema batzuk egiten genituen, eta argiaren arabera estena horiek sartzen genituen, eta gero amaitzen genituen zuzendariarekin, Laura Romekin, eta hori pixkanaka bidai guztietan egiten genuen. Bidai horietako batean, ez dut gogoan zeinetan, test hori egin genuen, eta ja 16 milimetroko kamera batekin joan ginen, eta ikusi genuen nola zen ibaia udan 16 milimetrotan, zeren Didonauen laburmetraian neguan grabatu genuen, eta etzan iguala. Dokumentu horrek asko lagundu zigun koloreak ikusten, ikusteko nola harremantzen zen ibaiarekin, eta aurkezpenak egiteko ere erabilgarria zen, koproduktoreak aurkitzeko, salmenta jenteak aurkitzeko, benatzaileak, eta bar. Azken finean, elementu oso zuzena zen ibaia. Kastinarekin ere zer ikusia dauka honek. Orain, hainbat zuzendarik egiten duzue gauza bat, eta zera da, nolabait probatu eszenarioan gauza batzuk errodatzea, testak egitea, ondoren, kasu honetan, Dieton hauen bukatu zutela, horlako laburmetrai batean, Kontadore, San Simon horrelako laburmetraietan pentsatzen ari naiz, azken finean, esperimentaziorako espazio txikiak dira, naiz eta kasuak ez diren berdinak, batzuetan laburmetrai moduko bat egiten da, proba bat egiteko. Momentu horretan, talde teknikoarekin agian egiten duzu lan. Bai, laburmetrai horiek egitea superbibentzia leku bat da. Zeren luzemetrai bat egiten duzunean 7 urtez, errodatu behar duzu, eta ezin baduzu errodatu, frustratu egiten zara. Eta laburmetraiak egiten badituzu, aktibo mantentzen zera. Laburmetraiekin familia bat egin genuen, eta azkenean denak bukatu zuten luzemetraian, eta jende gehiago sartu zen gainera. Beraz oso gako izan ziren. Nik ibaira jo nahi nuen, baino beldur nintzen ilusioa galtzeko, adibidez, ibaia nola izango zen udan. Ez pentsatzen nuen, Estrainirriuren antzeko laburmetrai bat egiten badut, agian gero ez dut nahiko luzemetraia egin, beldur hori neukan, beraz, leku horietara joan ginen, baina neguan. Eta espazio horietara berdinetara joan ginen, baina neguan. Eta gero ondoren, ateratzen dira horiek luzemetraian udan. Lokalizazioari buruzko beste galdera bat. Asko gustatzen zait bukaerako presa hori eta liberazio sensazio hori. Badirudi, pelikula beste tempo batean sartzen dela behin presa irekitzen denean eta itsasontzia deribara edo joaten denean galtzen. Nola aurkitu zenuen espazio hori? Bai, presa hori oso hasieratik zegoen gidoian. Danubio, Rin, ibai hoiek guztiek presa hoiek dituzte. Bizikletaz zoazenean, ibaia mozten dutela ikusten duzu. Eta geroz eta ibaia geroz eta handiagoa da. Bada espazio elementu potente bat, baina pertsonaian bakarrik dago, eta momentu honetan badirudi atalasa bat gurutzatu behar duela eta beste espazio batera sartu behar duela. Ibaia hor handiagoa bihurtzen da. Eta beldur da nola presa hori nola krak egingo duen eta ez genuen jakin soinu hori egiten zuenik, jun arte, soinua entzun arte, soinu teknikariarekin. Eta berak ja, soinu teknikariak, soinu zuzendariak grabatu zituen, soinu horiek, krak horiek, eta pelikulan zehar agertzen da beste zati batzuetan baita ere. Alderdi simbolikoa interesatzen zait, baina baita alderdi fisikoa ere, momentu batean didakek sentitzen du jeisten den ur hori, kartzela bat baliz bezala, batean, beste leku batera doala eta ateak ireki egiten zaizkiola. Gidoiari buruz hitz egin dezagun orain, gidoi teknikoa eta fotografikoa gurekin partekatzeko materiala ekarri duzu horren inguruan.
uste dut orain Pablo hitz egin dezakela, zeren Pablo Palomasen argazkia benetan harrigarria da. Justo orain karpeta itxi dut. Gidoi teknikoa jarriko dut. Momentu batzuetan gidoi literarioak, asko landuta dagonean, ja ez diot kasurik egiten. Aparte uzten dut, dirua daukagunean. Eta errodajaren aurretik, hasten gara gidoi teknikoa lantzen Pablorekin hilabete luzez. Eta rodaje garaian gidoi tekniko horretan zentratzen gara. Edota presentean, momentuan daukaguna, baina gidoi teknikoa beretan lan garrantzitsua da. Kasu honetan, gidoi tekniko hau egin genuen. Nik ez nuen inoiz irudiekin egin. Pablo, zuk komentatu dezakezu agian nik baino be. Entzuten da. Zer nahi duzu komentatzea? Nola funtzionatzen zuten gidoi tekniko eta literaria lantzen genituen jardunaldi horiek? Jauma oso zinefiloa da, eta oso langile fina da, eta gustatzen zaigun zinema nahiko antzekoa da. Gidoi tekniko honetaz gain, pelikulen erreferente askorekin egin genuen lan, eta zuk sekuentzia batzuk sortu zenituen montaia sekuentzia batzuk oso onak, gai zehatz batzuei buruz. Bai, montaje sekuentzia batzuk ziren erreferenteen ingurukoak, eta talde guztiarekin partekatzen genituen errodajaren aurretik. Gero erakutsiko dizuet, bat ala beste. Motibo bisual eta sonoro desberdinen montajeak ziren. Eta Jaumarekin ados nago gauza batetan. Niri asko gustatzen zait gauzak asko prestatzea, erreferenteak eukitzea, eta irudiak oinarri gisa hartzea, baina gero borratzea. Hau ondo dago partekatzeko argazki taldearekin adibidez. Baina gero errodajean desikasi egin behar da. Lehenengo barneratu behar duzu, baina gero errodajean ez diozu begiratu behar. Intuizio zela egin behar da lan, horlako errodaje intensoak eta denbora oso markatuekin duzunean, eta talde handiekin egiten duzunean lan guzti hau oso garrantzitsua zen. Gero ia hitzik egin gabe joateko eta improvisatzeko lekua utzita noski, baina ez zerotik improvisatzeko baizik, eta background guzti hau ja barneratuta joaten ginen gero hau guztia barruan izateko, eta pixka bat ikusteko nola joaten ziren gauzak, eta usteko, intuizioa libre usteko. Bai, entrevista bat entzun nuen duela gutxi, eta batzutan esaten zen momentuan gertatzen zena eman behar zaiola garrantzia errodaje batean, baina horrela iristeko aurretik lan handia egin behar da zeren bestela momentuan ez duzu kaptatzen, hori etzera nahikoa azkarra. Gidoiak paperean genuenean, nire kasuan edo iPadean nuenean, denbora guztian galdu egiten nuen. Paper hori galdu egiten nuen denbora guztian. Eta beraz, aurrean genuen hortan zentratzen ginen. Pablo, asko hitz egin izan genuen aurretik, eta batzuetan zuk montatzen zenuen kamera eta planoa. Ni joaten nintzen, zerbait aldatzen nuen, baina bolita da harreman hori edukitzea, zeren badirudi hirugarren beso bat duzula. Nik konfiantza plenoa daukat Pablorengan. Zuek zine eskolako lehenengo urtetik ezagutzen duzu elkar. Bazenekien hasieratik ez argazki zuzendaria izango zela, noiz hasi zineten elkarrekin lanean, 9 urte daramazue proiektu honekin, eta hasieratik zeundeten elkarrekin? Ez, lehenengo laburmetraia, ella y yo, bertan Pablo egon behar zan, baina azkenean ezin izan zuen, eta Marinak egin zuen lan bertan. Baina momentu horretan nik jabanekien Pablorekin lan egin nahi nuela.
Eta Didon hauen ja elkarrekin egin genuen lan, La Nostra Habitación hor ere elkarrekin egin genuen lan, eta espero dut elkarrekin lan egingo dugula urte askoan. Komentatu du Pablok oso zinefiloa, zinezalea zarela, eta erreferente asko manejatzen dituzuela. Gustatuko litzaidake galdetzea zeintzuk diren zuen erreferenteetako batzuk, baino zehazki film honetarako. Bat garrantzitsua, Un verano con Mónica da Bergmanena. Decepzioaren ideia hori idilikoa zer dan eta gero decepzioa edota ez ezaguna. Horretaz gain, Hou Hsiang-hsienen zinema mugimendua asko begiratzen genuen, Pablorekin Hou Hsiang-hsienena, kamaran mugimenduak, denborak, erritmoak. Terence Davis ere, horren mugimenduan eta poetikan fijatzen ginen, baita musikan ere, musikaren lanketa hori transizioetan. Eta aktoren zuzendaritzan, niretzat oso ere abelgarria izan zen Maurice Piergat. Aljuz de Amours batez ere. Bai, agian aprobetxatu dezakegu orain casting prozesuari buruz hitz egiteko. Ikusi duzue filma eta protagonista Didak da. Zenbat denbora kostatu zitzaizun Didak aurkitzea. Zaila da gaur egun interpretazio hobeagoa aurkitzea pertsonaia horrentzat. Proiektua irakurrita gero ondoren bere aurpegia ikusten duzunean, nola izan zen casting prozesu hori? Eta behin ja hautatuta daudenean, nola egin zuen lan, esperientzia gehiago duten beste aktorekin, nolakoa izan zen, nolako landu zenuten aktoren zuzendaritza? Nik momentu batean zera pentsatu nuen. Goazen casting zuzendaritza profesional bat bilatzera bai, ala ez, eta Karla Simonekin hitz egin nuen, eta nik esan zidan, garrantzitsuena da zu hor egotea beti. Eta aurkitu norbait antolatzen ona dena. Eta Martina Rouran pentsatu nuen, ez zuen inoiz casting egin, bera aktorea da, baina oso ondo antolatzen da, eta bere bion artean 4 hilabetez castingak egin genituen, eta 850 mutil ikusi genituen. Jan 600 edo izan zen. Batzu gustatzen zitzaizkigun, baino badirudi nahita edo gustatu behar zitzaigula, zer esaten zu, bueno, eske bestela ez dut pelikularik egingo. Baina, momentu batean Jan agertu zen, eta bertan geunden Martina Jula Xoleike lagundu zigun castingean. Eta ni salan Jan agertu zen, eta aurpegi aldatu zitzaigun. Eta Janek beti hori esaten digu, bazekien hautatua izango zela gure aurpegiengatik, ez genuelako disimulatu. Eta hori ez da batere profesionala. Momentu hori partekatuko dut zuekin. Castingari buruz zera esan egun genik, 14 urte nituenean, casting bat egin nuen, eta pelikula baten atera nintzen. Eta beretan esperientzia txarra izan zen. Nik ez nuen casting egiten zuen pertsona horrek esperientzia hori bizitzea. Eta beraz, castinga konversazio bat izan zen. Eta Inside Cinema webean ikusi nuen nola ziren Jonasen casting prozesuak. Eta dokumentu horiek atentzioa ematen didate, nola egin casting hori, nola sortu elkarrizketa horiek, nola gerturatu haiengan, eta nola sortu topaketa bat, beraz. Azkenean, Bartzelonako eta inguruko mutilen radiografia bat, generazio horren radiografia bat egin genuen, eta ikusten genuen ze perfil mota zeuden, ze ideia eta pentsamentu zeuden, baino Jan agertu zenean, momentu horretan guk zera esaten genion. Ariketa bat egiten genuen, Cristina Pérez, arek asesoratu zigun, eta esan zigun, beraiek oroitzapen bat kontatu behar zutela, lehen pertsonan eta orainaldian. Zergaitik mutil gehienek egiten zutena zan iraganera jun, oroitzapen zahar bat jun. Baina mutila
orainaldian hitz egiteko gai bazen, ordun gero errodajean gai izango zen ere ondo egiteko lana. Ez dugu subtitulirik sentitzen dut. Bideo honetan Didaken castinga eta testen irudiak bateratu nituen ikusteko ea bere aurpegiak paisaiarekin ondo funtzionatzen zuen ala ez. Jauma, hau ulertzen dut imaginatzen hasteko. Bai, momentuan Ralph Heidelen musika jarri genuen, azkenean ez genuen bera hautatu, baina espazioa, musika eta didak aldi berean jarri genituen eta ikusi genuenean nola funtzionatzen zuen. Sentitzen dut subtitulo faltagatik, baina galdetu genion maitasunari buruz. Eta garrantzitsua iruditzen zitzaigun pertsonak didaken bizitza une edo une vital berean egotea. Gu esaten genien nahi zutena kontatzeko, baina konturatu ginen berak ez zuela ezer esperimentatu maitasunari dagokionez. Eta gainerako aktoreekin hain argi ere ikusi zenuten, Janekin bezain argi ikusi zenuten, ala ze prozesu egin zenuten. Bai, Bernatekin, Biel, bera kastinera apuntatu zen klasera ez juteko, eskolara ez juteko. Eta pertsonaiarekin antzekotasuna du.
Biel beti begiradan dago, kontra planoan dago, eta bielen bidez ikusten dugu nola doan azten didak. Eta beraz, bielen begirada oso garrantzitsua zen. Eta kastinean begirada ariketa bat egiten genuen, alegia jarraitzen zion begiradarekin, eta oinez nola egiten zuen begiratuz, ariketa hori eginez, nik esaten nien, orain tristeago, orain pozik, eta normalian esaten dute hori ez dela egin behar, alegia esatea orain pozik, orain triste, baina Bernatekin oso ondo funtzionatzen zuen. Eta zuzendaritza hala izan zen. Eta nik esaten nien orain tristeago esaten nien. Eta batean berari oroitzapen bat etortzen zitzaion eta sentsazio horretan sartzen zen. Barnat gakoa izan zen kastinean. 3 finalista genituen eta topaketa bat egin genuen Janekin eta horietako bakoitzekin. Eta hoberen funtzionatzen zuena fisikoki Barnat izan zen. Pertsonaia garrantzitsua izan zen, zeren bukaeran badirudi bere begirada han geratzen dela, azken finean anaiak dira, naiz eta pantalla denbora gutxiago izan, hor ondo funtzionatu behar zuen, ez dakite anaien kimika den edo zer den, baina ondo funtzionatu behar zuten elkarrekin. Bai, azken finean, badirudi pertsonaia txiki geratzen dela. Eta nik bukaerako momentu bat oparitu nahi nion, eta filma bere ikuspuntura pasatzen da, eta badirudi pelikula berri bat egin daitekela plano hortatik abiatuta. Hor, toma hori ez genuen amaiera bat bezala pentsatu. Ausaz izan zen, eta Monikak esan zuen, beste plano bat filmatuko dugu, zeren agian beharko duzuen montaian, eta Meritxelek plano hau ikusi zuenean, esan zigun Maria Kastanietan iri, ikusi plano hau. Eta nik alizunatuta geratu nintzen, ez duen plano hori gogoratzen, eta Bernaten interpretazio hori ez duen gogoratzen. Eta momentu horretan, Riddle Deigelen musika jarri nuen gainetik. Spotify gomendatu zidan musika hori. Ara, eta entzule gutxi zituen, eta irudiaren gainetik jarri nuen, eta parte instrumentala, planoen panoramikarekin kointziditzen du, eta nik esan nuen hau seinale bat da. Honi buruz galetu nahi nizun, baina badirudi gauzak ez duela inbeste magiarik, ez? Benetan nola gertatzen diren ikusita. Alagian magia asko dauka. Magia gutxi dauka nire egoarek buruz pentsatzen hasten banaiz. Zeren ez da horlako ideia bat nik eduki dudana. Baina magikoa da. Zeren badirudi bizirik dagoela eta askotan zuzendaritza nire ustez arreta jartzean datzala. Eta gauzak tokatzen direnean hartzea. Eta hor izan zen harrapatu. Eta hausaz izan zen. Ondoren bueltatuko gera musikara eta soinura, baino interpretazioarekin amaitzeko zera esan nahi duen. Ondoren setean, zelan izan zen lehen rolean ari diren aktorekin lan egitea, eta gero bestetik esperientzia gehiago dutenekin lan egitea. Berain artean familia moduko bat egiten dute, ez da, batzuetan hori gertatzen da, gero roloiek gero errealitatera pasatzen direla. Bai, aktore bakoitza zuzendaritza desberdin bat da niretzat. Desberdin zuzendu baditut. Jan, ikusten duzuenean, pertsona nahiko introvertitua da, eta berekin lan oso tekniko egin behar nuen, asko ezagutu behar ginen elkar, konfiantza sortu behar genuen, eta ariketa tekniko asko egin behar genituen, nintzai zinematik eta zinema kursetik hartzen dituela oso ariketa praktikoak ziren. Barnatekin aldiz erresagoa zen, ia zenuen zuzendu behar. Rock txikienak kreatibitate handia zeukan eta nausika
adibidez, ibilbide handiko aktorea da, beraz, harrigarria zen berarekin lan egitea erresa zelako, baina bera oso eskuzabala izan zen, eta estera esan zuen, mutil eta aktore hauen kargu hartuko naiz, lagundu egingo diet, eta hoien ardura hartuko dut, eta niretzat garrantzitsua da bakoitzaren mugak zeintzuk diren jakitea. Ezagutzen baduzu bestearen muga, lagundu diezaiokezu laguntza behar duela sentitzen duzunean. Eta beraien artean lagundu alizateko denbora pasabar genuen elkarrekin. Orduan zer egin genuen, 4 hilabete zainbat topaketa egin genituen, eta topaketa horietan, kanpin dendak egiten genuen, eta hainbat asteburuz elkarrekin kanpora joaten ginen. Bada beste dokumentu bat, sortu genuena, eta zera zen. Asteburu batean, etxe batera joan ginen, eta Carla Simonen sistema landu genuen. Eta zera zen, filmarekin harremana zuten estenak egitea, baina filman ez zeudenak. Hemen adibidez, jasotzen zituzten ostoak, bai, Pabloren komentarioa bosona da, guazen Pablori entzutera. Drama bizitzan sartzen da, esan zuen. Zer gertatu zen? Biltzen ari ziren osto batzuk utzi zituzten, galdu egin zituzten, eta guk aprobetxatu genuen fikzio bat sortzeko. Eta ja jolasten ginen, aita deitze du barziola, umeak, eta bar. Eta hau errodajaren aurretik gertatu zen, ala lehenago, gogoratzen zera, Pablo, noiz gertatu zen hau? Hilabete lehenago, ala 2 hilabete lehenago. Hainbat hilabete lehenago. Jakin nahi nuen, entxegu modiko bat zen, edo eta beroketa moduko bat zen ikusteko gero nola funtzionatzen zuten, eta errodajean ja paperean sartuago hasteko. Bai, konfiantza hartzea zen kontua, beraien artean, konfiantza elkar ezagutzea. Hau egiten genuen, baina beste batzuetan bakarrik elkarrekin egoten ginen. Estenak ez genizkien erakutsi, ama eta semen arteko elkarrizketa batzuk, erakutsi genizkion, apur bat konplexuagoak zirelako, baina nire ustez, hau hilabete lehenago gertatu zen. Ondoren, aurreko lan intentso guztia, momentu desberdinetan egiten genuen, adibidez, pertsonaien arteko dinamikak, pertsonaiak memoria apur bat edukitzea, ondoren errodajean erabili ahal izateko. Horrez gain, hori 16 milimetrokoekin ere filmatu genuen. Eta ikusi nahi genuen 16 milimetrokoekin nola agertzen ziren gorputz horiek, zeren ordura arte digitalean bakarrik ikusi genituen. Galderen txanda ireki aurretik, zera galdetu nahi nizuke. Nola izan zen soinuaren diseinua presari buruzko soinuarekin, dagoeneko komentatu duzu zerbait, baita ere azken abestiarekin, uraren zarata,
Didak eta amaren arteko paseo hori, uraren soinu hori entzuten dugu, eta beste unibertso batean sartzen gara, errealitateaz gaindiko beste unibertso batean. Soinu diseinu hori oso interesgarria da, beste leku batera eramaten zaitu narratiboki. Bai, Oriol Kanpiren lana oso garrantzitsua da, bera da soinu zuzendaria. Lokalizazio artistikoetara, lokalizazio teknikoetara barkatu joan ginenean, 10 pertsona joaten ginen. Lekuetara joaten ginen, eta batzuetan berak espazioaren soinua grabatzen zuen eta gu bakarrik entzun. Eta ondoren planifikatzen hasten ginen eszena. Hor, herria, bueno, gero pelikulan bakoitzak imaginatzen du zer duen, baina herrian Pablorekin ikusi genuen herrian, erdian, ubide bat zegoela, eta bazirudien herri hori denboran geldirik zegoela. Eta horrela iritsi ginenean, Oriolek soinu hori grabatu zuen, eta gero berak egiten du postprodukzioa soinua, eta erabiltzen ditu soinu horiek guztiak. Uraren soinu horrek laguntzen zigun leku oniriko horretara sartzen, leku ambigu horretara sartzen, zeren gero ja hasieran kanpinaren soinu horrekin ja mundu errealistagoan sartzen gara. Amandarekin, Amandak hainbat mikrofono zeuzkan kanpinean zehar banatuta elkarrizketak grabatzen eta akzioak eta bar hartzen. Baina soinuari atentzio gehiago eman nahi dio, zeren askotan errodajetan ez dauka espazio nahikorik. Eta kostatzen da espazio ematea soinuari. Nire urrengo proiektuarentzat soinuari espazio gehiago eman nahi diot. Askotan argazki zuzendariek ordu asko dute, eta soinukoek ezin dira sartu bukaeran arte, nolabait esateko edo berandu arte. Nik nahiko nuke urrengo proiektuan paralelo egitea lan. Zaila da, baina uste dute egin dezakegula, eta zinemagile gisa arduratsu izan behar gera, eta produkzio dinamikak aldatu behar ditugu baita ere. Uretatik sortatzen den pertsonaia horretan, hor soinuak ere garrantzia badu. Hori ez da soilik rodajean sortzen, baizik eta agian hori bilatua izan da. Bai, gidoian dagoeneko bazuden ohar batzuk, baina postprodukziotik ere asko du hemen. Oriolek pelikula hartu zuen, eta Oriolek esan zidan ez egoteko salan ni. Zergaitik, oso astuna naizelako, nik esaten niolako. Hau ze gustatzen, eta Oriolek esan zidan, utzi pake, nik probatu egin nahi dut. Utzi 2 aste niri eta gero etorri. Eta Oriolekin ja denbora luzez egin dut lan, eta konfiantza dugu elkarrekin, eta ondoren hasten naiz proposamenak egiten, eta uraren soinu hoiek, Oriolek postprodukzioan asko intensifikatu zituen. Orain galderen txanda irekitzea gustatuko litzaidake. Argia apur bat jeitsiko bazenuten. Norbaitek eskua altxatu du hor? Eskerrik asko zure film honengatik, benetan polita izan da. Dosierrari buruz galdetu nahi dizut. Ikusi dut 75 orri dituela. Ze eduki sartu behar ditugu dosier batean? Zuk orri batzuk erakutsi dizkiguzu, baina hitz egin dezakezu apur bat dosierrari buruz, apur bat gehiago, zeren, klaro, 75 orri dauzka zureak. Mariol, esan nionean 275 horri genituela, hori gehiago izan, zeren ez dute hori gomendatzen, baina nire ustez garrantzitsua zen volumen hori edukitzea dosierrak. Zergaitik, garrantzitsua da dosierrak horri bakar batean testu gehiegi ez edukitzea, baizik, eta zabalduta edatuta egotea. Irakurtzen duen pertsonak ez nekatzeko edo ez aspertzeko. Horretarako behar dut dosierra luze izatea.
zeren bestela ez da sartzen testu hori guztia. Baina dosierran denetarik dago bizikleten koreografien irudiak, proposamen formaletik ere asko dauka, konbokatorietan, deialdietan, batzuetan esaten dizuten nolakoa izan behar da dosierra edo ze proposatu ezakezu. Gero aparte nik beste gauza batzuk proposatzen dituen, adibidez, ibaiaren mapa eta ondoan lokalizazioen argazkiak, irudiak, eta zuk filman bidaiatu zenezaken edo lokalizazioen zehar bidaiatu zenezaken filma ikusi gabe. Galderarik bai, eskaera bat egin nahiko nuke. Gidoi teknikoarekin nola lan egin duzun, oso interesgarria iruditu zait. Hori pixka bat erakutsi diezagukezu, ikusi nahiko nuke zer jartzen duzun gidoi teknikoan. Horri honena aukeratu beharko dugu, Pablo. Ni ez naiz inoiz zinema eskola batera joan, bai noski zinema eskola bat da, baina ez ditate erakutsi nola egin film bat, ez dizute hori erakusten, baizik eta zure bide lagun izaten dira, urte eta erdiko residentzia bat da. Beraz nik intuizioz egiten dut lan, baina hemen egiten dudana da, deskribapen bat, ikusten da, planoa, plano mota, mugimendua, dispositiboa, hau garrantzitsua da. Nola rodatu nahi ditugun estenak, zeren estena bakoitza desberdina da, ikusita zenbat pertsona dagoen setean, zenbatez, eta horrek laguntzen zigun errodaje planerako. Soinua, musika, elkarrizketak, argiztapena, artea, estilismoa eta lokalizazioa. Hemen adibidez, estena bat dugu, hau da lehenengo estena, bizikletena, eta teleobjektiboa, plano itxiak, hoi ez ziren nire referenteak azkartasuna, mugimendua. Pixkanaka estena konposatzen joaten nintzen referente desberdinekin. Zinemagile askok esaten dute ez dutela referentekin lan egiten, ez dutelako kopiatu nahi, edo horren beldur direlako. Nire ustez alderantziz, gero eta referente gehiago, gero eta zailagoa da kopiatzen zerena. Inbeste dauzkat, gero ahaztu egiten zaizkitela. Hori esaten zuen Pablo Leno, erreferentetaz ahaztutzea. 3 erreferente eukiko banitu beti berdinei egingo nieke kaso, beraz, nik hemen egiten dudana da laguntzite duten erreferentu guztiak hor bota. Zea. Bizikletekin hasten zen filma, baino gero ikusten zen didak kanpina urrutitik ikusten, eta Carla Simonek ere esaten zuen honako hau. Errodatu aurretik, pentsa zer eszenek karga handia edo jarriko liokete errodajeari. Eta garrantzitsua da beti errodatzeko motivazioa gogoa eukitzea. Kanpinean geundenean egun batzuk lehenago pentsatzen nuen batzutan, ze pereza, eta beraz, hori ez dugu errodatuko. Bada puntu garrantzitsu bat, Meritxell Kuleiko gidoilariak, baita ere montalaria dena, montaian berriratzi egin genuen pelikula. Horrelako erabakiak hartzean, gero zer gertatzen da, gidoian zuloak gelditzen direla, eta ondoren berriro bueltatu behar zera, filma berriro idatzi behar duzu, eta azkenean, hasieran idatzi duzunaren oso gauza antzekoa gelditzen da, eta hori ere polita da. Galdera gehiago? Hemen? Eskerrik asko zure film zoragarriarengatik. Benetan zure lana, casting lana eta aktore zuzendaritza lana bikaina izan da. Nola landu zenituen intimidade eszenak? Janek esan zizuen, ez zuela esperientziarik, alderdi hortatik,
eta badirudi pixkat itxi egiten dela, maitasun kontu horiekin edo intimidade kontu horiekin, eta gero aldiz, intimidade eszena handiak daude oso politak beste mutile horrekin, benetan erreala, nola landu zen dituzten momentu horiek? Eskerrik asko zure galderarengatik. Musuaren eszenaren adibidea jarriko dut, oso momentu intimoa izan zen beraientzat, aktore gehisa. Janek ez zuen inor musukatu ordura arte. Harekin lan egin genuenean, esan genion, ez da zure lehenengo musua izango da zure lehenengo musu fisikoa, baino ez zure lehenengo bizitzako musua. Eta hori askotan esaten genion, zeren azken finean lehenengo musua berak erabakiko du. Eszena horretan, bi aktore desberdin zeuden. Alde batetik Jan, aktore etzena, eta eszena horretan benetan urduri zegoena, zergaitik, momentu hori sentitzen zuelako, eta ondoren Francesco, Alexanderren rola egiten duena, berak dagoeneko lan egin zuen antzerkian eta filmetan. Eta Alexander bilatu nahi nuenean, nahi nuen norbait gizak aspektutik ona izatea, ez hainbeste aktore ona edo txarra. Eta beraz, Francescok asko lagundu zion Jani, konfiantza hartzen lagundu zion, eta hori estrategia bat izan zen, zergaitik zeren nik nahi nuen Francesco beti egotea hor errodajean, baina esan zidaten, baina nola egongo da beti, ez badu egunero errodatu behar. Baina nik pentsatu nuen zerbait egin behar du orduan. Francescok filmaren making offa egin zuen, eta benetan making of polita egin zuen 50 minutukoa. Eta horrela, zer egin bat zuen. Making of horren bidez, kameraren bidez, jendearekin konfiantza, intimidadea lortzen zuen. Musuaren eszena hori Tabatarekin planteatu genuen. Bera da intimidade koordinatzailea. Puken hauen planteatu genuen eskina batean, eta eskina horretan musuaren momentuan soilik Pablo zegoen grabatzen eta Alfonso mikrofonoarekin. Ondoren 3 geunden hortik gertu, baino haiek ezkintuzten ikusten, eta Monika eta ni, eta monitoretik ikusten genuen. Eta gainerako taldekideak oso urruti zeuden, setetik urruti. Tabatarekin dagoeneko landu genuen momentu hori, baina musu eman gabe. Sudurraren kontra jartzen ziren, baina ezin zuten musu eman, zeren nik nahi nuen musu hori lehen musua izatea eta filmak hori kaptatzea. Eta Janek musu hori airean ematen du, eta oso polita da, zeren, lehenengo musu txar hori bezalakoa da, ez dakina ondo ematen. Eta hori olako zerbait egiten duzunean, olako aktore gaztearekin, oso arduratsua izan behar zera. 2 toma egin genituen, lehenengo toma bukatzean, nik lehenengo esaten nien, juntzaitezte korrika, herri guztian zehar, nekatzeko, baino baita ere desestresatzeko. Eta bigarren toma egin genuenean, Jan euforiko zegoen. Arro zegoelako bere buruaz jakin izan zuelako musu hori ematen. Urrengoan, Jauma, making offa ikusi eta gero egin beharko dugu kolokioa. Bai, making offa Inside Cineman argitaratuko dugu. Proiektu asko jasotzen diren, edo prozesua jasotzen den leku hau da. 50 minutu dira, eta momentu bat oso ona da. Pablo agertzen da toma batean, Monikaren atzetik gindoazen toma batean, estedikamarekin, eta oso toma txarra egin genuen. Eta talde guztia agertzen da, eta Pablo agertzen da, eta esaten du, zure filma gure baino hobea izango da. Making offa benetan polita da, zeren norbait pertsona oso gazte batek, 19 urteko batek egin zuen, eta oso montai gaztea egin zuen. Bai, ikusi nahi dut. Galderarik duzue? Bai, beste bat?
Beno, nik zera galdetu nahiko nuke. Lehenengo eszena, zergaitik amaitu zenuen protagonista kamerari zuzenean begiratuz? Uste nuen gero resonatuko zuela, beste momenturen batean, baino ez za hori gertatu. Beraz, jakin nahiko nuke zergaitik hartu zenuen erabaki hori. Rodajean, kamarari begiratzen dio, ni atzean negoelako buiaka. Baina horrek indarra hartzen du montaian. Eta badirudi lehenengo konexio bat dagoela pertsonaiarekin. Nik uste dut hau interpretazioari aske uzten diotela, baina badirudik espektadorearekin, publikoarekin konexio bat sortzen dela, ari begiratzen ari zaiola. Edo Iratek esaten duen bezala, bukaerako anaiarena horrekin lotzen da. Anaiari begiratzen dio. Eta estena hortan badago beste kontu bat. Pertsonaia asko agertzen doaz. Eta nik erakutsi nahi nuen zeinekin jarraituko dugun bidaia. Eta batzuetan ikuspuntua transformatu egiten da pelikulan, baino didaki jarraitzen diogu. Beste momentu batean, euria egiten duenean, kamarari zuzenean begiratzen dio, edo kamaratiko sogertu. Edo eta askotan atzeraka begiratzen zuen. Eta badirudi iraganera begiratzen diola, oroitzapen bati begiratzen diola. Bueno, denbora amaitu zaigu. Amaitzeko zera galdetu nahiko nizuke. Jauma ikaslea gerekin gogoratzen zara, denbora pasatu da, hemen gaude zure opera primarekin, eta hemen zinemagile asko ditugu, oraintxe bertan zinema eskola bukatzen ari direnak, proiektua dituztenak, eta aurrera ateratzen saiatzen ari direnak, ezakit, beraientzat hitzik baduzu, zeren azken finean bidea luzea da, zaila da, eta agian zuk aholkuren bat, edo animoitzen bat baditzu beraientzat. Niretzat bada kontu oso garrantzitsu bat. Pazientzia izatea eta denbora hartzea gauzak azkarregiez egiten. Bilera asko egin behar dira, ez badago ekoizlerik, eta ekoizleak zuk egin nahi duzun filma egiteko aukera ematea, eta taldeak nahi duen filma egitea, eta horrengatik borrokatzeko, eta pertsona hauekin nahi dut lan egin, horrengatik borrokatzea, eta niri ekoizlea bilatzen 3 urte eman zidan, eta bilerak egiten nituen, eta azkenan aurkiten nituen, askatasun hori ematen zidaten ekoizleak, eta arriskatu nahi zutenak. Azken finean, nire lehenengo film luzea zen, gaizki atera zitekeen, baino beraiek ere nahi zuten, gaizki aterazkero, ikasi alizatea nik. Beraz, lan egin nahi duzun pertsona horiek ondo aurkitzeko denbora hartzea, gero sorpresarik ez izateko errodajean edo montaian. Eta lagunekin lan egitea. Gertukoekin lan egitea. Inporta zaiena proiektua. Zeren momentu batean, errodajean, jendea nekatuta egongo da, eta sentsazio txarrak sortu daitezke. Batzuetan, askok esaten dute, ez, errodajeetan asko sufritzen dut. Eta nik ez nuen sufritu nahi errodajean. 5 urte eraman proiektu aurrera ateratzen eta disfrutatu nahi nuen. Beraz, lagunekin disfrutatzeko rodaje bat nahi nuen, ondoren asteburuetan bazkaltzera ateratzeko, parranda egiteko, eta disfrutatzeko leku bat izateko. Errodatu nahi duzun momentuan, esatea disfrutatu nahi dut. Eta disfrutatzea. Eskerrik asko hau guztia gurekin partekatzeagatik, eta materiala gurekin partekatzeagatik, eta txalo bero bat Jaumarentzat.